Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Bai? Kaixo, Maria, egunon? Kaixo. Zer moduz? Ondo, hemen herrixan. Herrian zaude, non elkartuko gara orduan? Las Gildasen, bertaragoaz, hartzen dugu zerbait? Ederki, venga, orain txarte. Vale, antxarte. Agur. Egunon, oso ondo. Ongi? Bai. Hemen astelengo izan, zure herritik oso gertu? Zein da zure herria? Muneta. Muneta? Bueno, bizina izen herria. Hori da? Nire herrixa oinatia. Karo, kontua da, zu jaio zinen oinatin? Bai. Baina hona etorri zinen? Bai, hemen dola 2 urtetetik, nagoela. Asko. Bena, hausukide berrixa naiz. Bai, eta zer moduz? Oso ondo, oso lasai. Bai? Zonalde hau ikusten duzu. Lasai, natura, erreka, basua, mendixa eta herrixa handik. Eta zu etorri zinenean, jendeak ezagutzen zintuen, ze, bueno, gero aipatuko dugu zure ibilbidea, baina jendeak bazekien nondik zintozen eta nor zinen? Batzuk bai, beste batzuk gero joan dira kontuatzen, eta batzuk bai gaina lagun batek esan oztan zen daukaten lagun bat. Hauzuki eta esan oztan, ez dakit bileran bat edo omen zauela baiarakua, eta ez dakit batek esan zauela Maria Cruikshank, hori, honan etorrela eta oi, Maria Cruikshank, ze, oi, ez dakit goen kalko dagoazen, oi, zeiken dagoa hemen, ez marrarua. Karo, esautzen badoztei bai, baina bestela ez botzu esautzen, ez dakit. Ez. Eta zu eroso bizizara baita ere, ez dakit, anonimotasun honetan edo ez. Nik nahi xo dut. Bai? Bai, nik egartzo pila bat zen, ni Nafarroan bizi naiz duela pila bat. Bai? Eta Nafarroa oso ondixa dabe bai. Bai. Eta Gipuzkoa, Bizkaian eta Araban nik igartzeo faten naizen bakoitzian, beti edo, baten bat kaletik edo, hemen ez, hemen askoz, beti da honor bai, baina askoz lasai xau. Ze ongi. Bai. De hecho, bueno, konta iguzu pixkat, noiz hasi zinen, hobe esan da, noiz esan zenion zure buruari barenik nahi dut aktorea izan? Eixa txikitatik beti jolastu izan dut, nire mundua asmatzera horren plan. Gurasoak enegoen, eta nire pelikula ekiten, Eta nire negoenian, zesan, DBH, bukaketan dozunea, hor, diozaten ere, bueno, universidad ikasteko nik burut aktoresa izan, baina nolako da hau berez, ze, igual zure buruan dago hori, eta gero zutzu guztien orduan, Gasteizea faten nintzen, hasi nintzen, hor, hasi bat urte, 6, eolako zeu zer, eta zeuzen antzerki klasiak. Eta fanitzen probatzera, ez, aldez aurretik, ber zer da hau, eta guztua, eta ez dakit hor, beti da nik, ez dakit, jolastia da guztekin txatena, ez? Eta zatenen bizitza honetan lan kontzeptuan eretako, ez da como lana, ez, jarraituko jolasten. Azkenean da, txikian ikenduna, baina hundikian bai, ez? Jolasta, ez azkenean dara gizurra da, ez? Jantzen dut estenatokisa, jantzi, beste pertsoni basa, ikasi, jolastia. Baina dela pasatzea klasetatik gero lanpostu batera, horrek profesionalizatzen du hobi hori, ez? Ja ez da jolastea bakarrik. Badaukazu ardura bat, kobratzen duz ere bai, aldatzen da? Baina lan hori ere jolastea da. Esan nahi dut, lan aktoreak jolasten gaude beti. Jolas bat da. Ikasi behar duzu eta bidana, ez? Baina azkenean ez da antzestea, da como juego. Bai. Baina bai, karo, ezberdina da. Nik gaina beti pentsaiken dut ikasten dula aktoriok eta aktoresak lanian.
Ze gauza bada zu antzerkia egiten dozunean, ikasi zure lan taldekiekin eta gero zoaz set batera, kamera dakotzu, presinua dau, jende asko dau, eta hori ezin duzu ikasi klase batean, hori ikasi behar duzu horretan nahi ez zineman edo telesaietan lan egiten duzu, hori da esaten da alternatibo. Bai. Horre edo bizitzen duzu edo ezin duzu etxian ikasi nola urduriz hau, eta... Baina zure hasierako plana, zuk ikasi zenuen arte ederrak. Bai, arte ederrak bixak ikasten duen batera. Osa, ez dakit nola ikinen, eta karneta ateraten, kotxeko. Eta, bai. Arte ederrak zergatik? Beti ni be bai arte mundua beti gustatu izan zen. Beti nau sortzen oin be bai, oin be artisaua bezala be hasi nintzen. Beti, eta gainaen naiz bat ere, bale, guztain txat bakarrik akuarelak edo. Eskultura guztain txat, tekstila guztain txat, danetaik, naiz bat limitaua. Nire aitona be, oigu, oinatin bukatu gaben zen nire aitona eskulturia zen, eta oteizakin izegoen arantzezuko apostoluak. Horan ere etxian oitura asko dago betianik, aitona eskulture bat, gero osaba bere margolaria, ikuste hortik. Eta nola, antolatzen duzu zure buruak, indik imaginetzu pertsona bat, artista bat, mila gauza buruan, esan nahi dut, jakin behar dira gauza guzti horiek egiten ere bai. Ez dakit nahiko autodidakta naiz, Ba, noia ikasten, lehenengo haukat impulsua zer nahi duan egin, ez da ez jakin nola duan egin. Eta gero bilatuko tera jakiteko. Adibidez, hasi nintzen be, tuneatzen kazora bakero batzuk, ez? Gura entela jarri eta enek isen josten, enek isen makina erabiltzen, gurotik, nola egiten dago. Eta hasi nintzen hasi nintzen, lago matei makina irakutzi, eta lortzen duzu. Azkania da gure izatia da. Eta antzerkira itzultzeko, oroitzen zara ezakite lehenbiziko aldia, ezakite holtza batera, iritsi zinenean, zen nolako sensazioa sentitu zenuen edo? Holtza gainean, gehixeman lehenengo izan zen, nik uste, Dardar produzioak ez dakit jo jarretza dagoen. Hasier zinkunerin eta horrela, eta zer batzan antzerki bat umientzat. Eta, karo, ni aurretik behinan eukan besten bat, gobenkalekoa behatea zen, gobenkaleko esto. Ez aurretik, baina, bueno, horren horretzepenako zezan umientzat inoizen eukan indalana. Eta niak hor daiten eiz, kortinatzean ikusten nahi umedana, hola, eta ni hor. Zati da oso hain seixo, aia basatik, eta kaso ez hoi hona da hori da, kontzentrauta hauzela, ez dela umiak ez basetxeko igustaiten, egiten duzuna, ez dela hitz egiten, nik kaso, sauren artian, eta hori izan da, ostra, bitu, netako, ez dakit, hori izan zen zerbait kuriosua, kurioso ikustia, eta hori seinale hona da. Eta antzerkia ez dakit nik, igual egiten ari nahiz irakurketa txar bat, baina iruditzen zait pixkat bigarren planoan dagoela jarrita konparatuta zinemarekin adibidez, ez? Zuk nola ikusten duzu hau? Bai, hori, nik uste ez balore handiagoa mutetzen jo zinematan dagoenari, askoz gehiago konsumitzen da, antzerkia ez da inbeste konsumitzen, ez da goitura hori. Eta niretako beti antzerkia da esperientzia, ez da bakarrik ikustea da, bizitzen duzu esperientzia bat. Niretako jendia ezatia gertu eta sortzen den atmosfera, ez da berdina zineman edo, niretako ez da berdina. Karo, esto ez berdina dian, baina bai nik uste dagoela beti behiratuta. Ez beste arlo bat bezala, izik eta ez da kategorixoa, baina. Eta baduzu preferentzia bat? Ez berdina, niretako ez berdina, niretako ez dau azpitxik. Niretako bloke ez berdina dira, gauza ez berdina dira, guztiz. Bai aktore bezala lanian, bai espektadore bezala, ez dako preferentzia. Ez. Begira, orain San Barnizun, akaso, bukatzen dani garelatea, hartu duzu txai masala. Zalea zara? Bai, infusioak eta bai. Gaina nik txai, aiurbeda eta ikasten dut, eta gaina nik etxian txai ez dut boltzetan, nik espeziak hartzen ditut, eta gosten ditut espeziak, eta hortik ateratzen txai infusioa. Begira, ipatu duzu etxea, akaso etxera ez gara sartuko, baina bai urbilduko gara, igual, herrira jongo gara, ez? Ederki.
mukoa dago non loratzea, landare muko emakumea gara, landare muko emakumea. Bueno, Maria, iritsi gara ja herrira, Muneta izenekoa. Bai, Zenbat biztanle ben gutxi eta piku. eta gustora. Oso. Bai. Igual gehiago udan asteburutan, ez? Tortzen dire, etzultzen dire ez dakit etxera edo... Bai, baina latabe oso lasai. Bai. Oso lasai, herri hau da, hola, lasai. Bai, iritsi gara kotxez, bueno, kotxe bakarrak akaso, entzun da pixkatura, deus gehiagorik, zuk ze baloratzen duzu hemen bizitzan? Ba, bibidez, urarena hori bai, izatea urte osoan ziar, udan be bai, herri erditik, Bai. pasatzia kanaltxo hori urarekin, horietakoa pasa, gaur egun ura gaina, bueno, nik asko apreziatzen dut, eta horietako lujoa da, lujoa da. Ba, orain pixkat egiteko kontrastea, ez? Herri txikiaren lasaitasunetik paketik, derrepente pasatzera, ETV-ko produkzio batera, bueno, hitz eginen dugu Goenkalez, ez dezu? Vale. Bueno, ezagutzen zaitugu Goenkalen serian ibili zinelako. Eta, nik galetu nahi duzuna, zen, nola hasi zinen, nola agertu zinen zu Goenkalen? Ba, sinintzan behitu, sinintzanean ikasten Bilbon antzerkita arterran egoenian, Bai. ba, kastinen bat, ustu, pues, nere amak, oinez gauratzen, ongo zama agentzia maten, o zerbaiten ez, nahi nulako hasi, gauratzen oso ongin hundi zanta, dituzte guten kastina iteko. Bai. Eta hor hartu zieten, ordan egon, lanian, Donostin, ikasten Leioan, Wow. arterrak, eta Barakaldua faten nintzen antzerki ikastea. Azkenean, mugitu nintzen Donostira, Bai. eta hor jarraitu nuen ikasten, eta lanian. Baina, pixkat hasina, ez zara konstiente non zauden sartzen, zekao, 17 urtekin, hasi barri. Aingo izan. Karo, hortik hasi nintzen, ja, orduan, bale, oin ez da berdina, telesai bat, ostia, telesai bat, baina Bai. orduan ez zara pixka kontziente, bai Goenkale ezagutzen nuzen, nik lehen ikusten nun, gero utzi nuen ikusteaz gari hortan, eta hori, eta ez dakit, guai, akordatzen naiz, behitu izan zieten egunean, hartu zigutela ditu zioten nere amarein, egon nere amarekin, Katalunian gorago nola Gironatik uste dut. Bai. Egon denela belardian, zaun piztina bat, eta akordatzen naiz nire ama, korrikatorri zela, eta botasan buruz uretan, zebera gaina ez da botatzea da sapelo. Eta atea zen, eta negonik piztina, no? Eta, Maria, que tan cogido, no sé qué, eta bai, hori goratzen egun zan biakor, como... Bai, Eta berehala zu pentsatu gabe baietz. bai, karo, gaina antzerkian aktoresa izan nahi duzu, eta batean Bai. hasten zea lanean, oraindik ikasten zaudela hasieratik, 17 urtekin, orduan, claro, netako kriston eskola izan da hori. Bai. Ba, Nola izan zen zuri pertsonaia itxaso? oso divertigarria. Netako, hasieran netako gogorra esan ze, dana berrixa da, Bai. urduri zauzez urrengua, ez dakizu kamara zer dan posizio bat ikastiarena eta dana, baina gero hartzen diozunean guztioa, gero lagunak eta lantaldia, txan gozada bat. Osa, nik gara horri gogoratzen dut oso divertigarrixak. Bai. Eta pertsonaiak gaina itxaso pertsonaia fanginen sortzen, eta zan pertsonai bat ematen dizula gaitasuna iteko, zer gauza. Eta orduan komedia hor sartzen ginen, eta guai. Edo zer gauza eta gainera luzatu zen. Osea, 8 denboraldi zibili zinen pertsonai honekin. Bai, karo. Nola berritzen da pertsonai bat 8 denboralditan? Ez que, karo, zu horrazten zara, dano maura. Nik uste, eura begizetak isei, nola zer. Osa, zu etzara azten hor lanian jakinda 8 urte hon bezaela. Claro. Eta gaina lehen zan, uda iristen zanean, berez, gure kontratuak hor bukatzen zian. Eta urtero, en plan, bazaude horren urtean. Ze ongi. Bai, baina, bai da zerbait joan dela sortzen. Bai. Eta bukatu zenean, ez duzu izan inoiz ez dakit amildegiaren sensazio de, bale, orain bukatu berri dira 8 denboraldi, eta orain zer? Bakizu zer, eske aktorioak gaude dituta amildegi horretara, ze gaude beti amildegi hortan. Bai. Horan, beti da proiektuak hasten dira, bukatzen dira, eta askotan ez dakizu batzutan, badituzu itxita hurrengo proiektuak, Bai. baina askotan ez. Ez, orduan, nik uste aktoria jaio garela, ja, osea, bueno, jaio azten zarenean, hori da, ez da, eske beste lanetan,
ez zauditu, bizitzarete seguridadeakin, kontratuekin, fijo naiz, estabilidade hartekin. Aktoreok ez daukagu estabilitateik inoiz. Eta hori zu gozatzen duzu edo? Ez batzutan bai, Nik bai, ze naiz bat ere rutinakoa, naiz bat ere nire bizitza programatuta. Osea, niri sortzen dit estresak, adibidez, jendearentzako lasaitasuna dana fabrika baten bizitza osoako fijo izatea eta ja, niretako izan zangoa, osea, ez. Orduan, niri gustatzen zaitu hori, aktore lanetan, leku ezberdinetazoaz, jende ezberdina, historia ezberdina, beti da desberdina, beti zin da egun bat berdina izan. Bai, de hecho, hori horrela egin zenuen, ze hainbat serietan ibili zinen, bis adibidez, egin zenuen baita ere doblajea. Bai, bikoizketari. Nola izan zen esperientzia hau? Oso polita, lehenengo aldi xainean bikoizketa zan, igelak ingen un pelikula bat, eta bikoiztu behar genuen, gaztelerara, uste dut. Eta, karo, inoiz egin gabe, eta zango, oi ba, eta ez da bat ere samurra. Niretzat, ni aktore esan naiz. Horan eureko dakoi bereien teknika, hori, pronunziazioa, pausak, intensidadia. Eta korra gaitxen naiz, lehenengo aldixea, ingenen estena bat, hau ikusten, itezu, entzun nintzen, eta esan, karo, ematen zuen egola erdilda, karo. Eta ikusten, karo, jarri barzara, totalmente pertsonaian edo egiten ari zena, ez da derresa. Baina, geho, batzutan hori pelikulak itituzunean, batzutan tokatzen zaizu edo itzultzea, edo igual katximate onda soñoekin eta berdezu. Gure bila itiozen ere jaitxin nintzen Madrila, ez dakiz esaldi zientala. Eta, baina gero asko ikasi nuen Ferminekin, Fermin Musakin Black Eyes beltzainoa egiten. Lehenengoan eba itxan nuen, baina gutxio. Hor, karo, testu asko daukazu eta basoaz ikasen, eta berak ere laguntzen zidan pila bat. Zai, berak esatu dizu, indargeia okin, hau, bestia ez dakizu, eta gaina Ferminekin lanita da, danak arriba, bai, energia pila bat dauka, orduan laguntze dizu, zuk ere energia igotzea, eta bai, oso interesgarri izan da, hori tia, bai. Eta ibilbide osoan egin dituzun pelikula eta serien artean baukazu bat berezikiko gordetzen duzuna, eta zer duzu, hau izan zen, ezagite ez gustukoena, baina hau izan zen berezia. Beitu, adibidez, oain, ditut pila bat, baina oain etorri zait burura, zerbait, orain ingenuen Makusirako Mari telesaia, eta esan, ez dute berritu behar, baina oain sari batzuk izan ditu Estatu Batuetan, tarrela, telesaiak, baina ez dago gehiago, bukatu. Eta hori pena mazian ze, ezagutze ditut Rose eta Odei, eta bere zuzen deixa zein, produktoren. Eta zan zerbait, niretako, presupuesto daukate, presupuesto, San Kriston telesaia produzioa, ez? Baina zeukatenakin irudimen handia eta hori euskal mitologiari buruzko pertsonaiak, gaztentzako zan, ez da izan zerbait berria, netako eta polita. Eta horren parte izatea, pena eman dit. Hor pena eman dit, ze kriston kariñoekin eukan hartuta eta parte Euskal Herriko gaztentzat eta omentzat uste dut, oso polita euskal mitologiari buruzko pertsonaiak eta hori dana ekartzea erakargarri baten, umeak ikusteko gustura eta ikasteko, bai. Horrek pena mandit adibidez. Proiektu hori gelditzea eta ez jarraitza aurrera. Eta nire pertsonaia ere gustatzen zitzaidan eta, karo, jarraituko zuen gauza gehiagoarekin, baina, jazta. Hori zaude beste gozetan. Zorain beste gozetan eta aipatuko dugu, baina lehenagotik nahi nuen galetu gozo bat eta gero joango garatoki hortara, zeren esan duzu, ibiltzen nintzen, Donostin, Bilbon, ezakize, eta baita ere, ez dakit, pentsatzen dut, tartean ere txertatzen zenuen zure bizitzan kirola. Bai. Beti txertatu izan duzu kirola. Bai, beti. Importantea da zuretzat. Niretzat, bai. Batzutan fase ezberdinak izan dira. Batzutan nahi nolako, en plan, sentitzen nintzen, ez dakit nola negorputzen, en plan, egin behar dut kirola, nahi dut. Eta ez datutan, osasuntxu sentitzeko, ez? Baina beti onda presente, era ezberdinetan. Bai, Donostin, de hecho, ikasten un antzarki atzarletan goizetan, batzutan atzarletan goin kale, eta horra, zegoen ekilibriu, girazio base, Maitena Salinas da aktoresa, bera eta orkeslea eta bera egiten zuen lan, hori, zentro baten, kirol zentro baten, eta horra joan nintzen, en plan, esaten da, klases personalizadas, edo no, esaten da, personal trainer. Hori. Eta, imaginatu, eta neniz pertsona bat, betienik korrika egin, eta en plan, ez duzu korrika ez, baina,
ikasi nun hor, eta bai, eta kirola beti onda presente nire bizitzan. Eta urrun dene hola bai, ni 8 hilabete, 8 eta piko erditzeko, eta nik egiten nun. Ai, ama, baja. Egiten nun nire ritmora, pulsazioak ikusten, bizikleta, no seket, eta bai, eta mendira, korretzen naiz Pirinioetan. Bai, edo zer gauza, baina gorputza mugitu. Bai, eta bai. Orduan, uste dut osasuntxua dela. Orduan joango gara orain gimnasiora, dugu Lizarrara joango gara. Kirola itera oinez, ez? Bueno, itza egin dugu, ikusiko dugu. Bai, venga. Leku asko aroma dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin, etxe bat ez delako, etxe ez bada zuekin. Hemen gabiltza berriro, bestarratxalde batean, eguzki deuria bino berdin jarraitzen dute, urrezko katia dara matamonan omenez, zagalduta banabil zuekin galdu nahiko nuke. Kanta hau eskertzeko dela, aurpegi berdinak holtza gainean ta taberna zuluan, garaite zinak batea gauden noietan. Bueno, Maria, aldaketa, Bai. atretzo aldaketa, Bai. edo errepente iritsi gara gimnasia. Ze bai iritsi gara gimnasiera? Zergatik importantea zen zuretzat hemen agertzea? Egia esan, galdetzen zeniate, guazen ez, Lizarrako taberna batea edo garatzea da zen. Ni esan, tabernetan, enaiz egoten, ni hemen egoten naiz. Gehiago hemen egoten naiz aldudanetan. Bai. Ze kontziliatu behar dut etxean, ume txikiekin eta horrela, baina hau bai dela leku bat etortzen naizela astero. Bai. Eta hemen txibitzen, guztua. Zenbat denbora eskaintzen diozu kirolari astean? Dependitzen du, bakizu, aktoriok ez izan dugu mesala batzutan zaude hemen, beste batzutan beste provintzia, lanian eta horrela, orduan ez daukat rutina bat, ezin dut nire lanagatik ez dago rutina bat. Baina niri gustatzen zait, 2-3 egunetara, depende. Batzutan igandetan hemen egoten naiz. Bai. Albaet, momentu baten txikiako, eta Eta nik ez dakit esango nuke baita ere, gimnasio edo kirola egiteak bat egiten du zakit aktore lanarekin. Oso nahi dut, aktore lanean ere pixkat seguntze paper daukazun, nola baiteko osasun bat behar duzu, edo gorputz bat behar duzu, edo pixkat bat egiteko zure pertsonaiarekin, ez? Bai, hori batzutan gertatzen da, Batzutan gertatzen da, edo argaldu behar duzula, pixka bat, edo... Nire kasuan behin gertatu zen, Baina nik gehien bat bai egiten dut, azkenean bai gure erramenta, gure gorputza laneako, orduan nahi dut sentitu ongi, osasuntxu, indartxue bai, nik egartze dut ez dudanean kirola egiten, eta gorputza ondu bezala egiten da, ez? Eta gainera goain ez, estenatokitan atatzen zarenean, edo grabazio batera, behar duzu sentitu niretako niri balioit, eta mentalki bai, Bai. Mentalki kirola egitea, Zergatik? Zatik, ez dakit, hormonalki bai, hormonak hasten diare martxan, zure garuna beste da, deskargatzen duzu. Hasten zarien kirola egiten, eta teatzen zarien ez zaude beti. Beti, bai, dago, como gizate bat. Bai, esan dugu kirolak, txertatzen da zure egunerokotasunean, baina orain hitz egiteko pixkat zure egunerokotasun profesionalean zertan zabiltza? Orain, seriekin, filmekin? Biekin, serie, telesaia, grabatzen hasiko gea hurrengo hilabetean. Bai, laizterra. Eta bakarrizketekin, oso posik, emanaldia bitugu, pila bat, eta bero beste proiektu batzuk adiateatzen oraindik ezin ditudanak esan, baina badatu zela. Eta hortu nago. A ber, bakarrizketa, hori bada beste mundu bat. Bai, beste mundu bat, totalmente. Nola, noiz, konta eguzu pixkat, derrepente, nola iritz, derrepente ez, pentsatzu, bide luzea, pentsatu zu, hemendik aurrera nahi dut agertu bakarriko holtzan, pixkat humore egiteko. Bai, da zerbait nik betianik, nire amak txikitan erosten Club de la Comediako liburuak, eta hor zeuden idatzita, beraien bakarrizketak, ateazian liburuak, eta nik irakurtzen ditu biek. Eta betien idea zerbait gustatu zaidala, baina ematen ziala beldurra ez horrengoa. Normal. Atera zu bakarrikor, gaina testua idatzi, netako zen, como, imposible. Eta horten, hasi naizela gauza arlo ezberdinetan neu enprenditzen eta bizipen pertsonalengatik eta erabaki nuen, aurrera, saiatuko naiz, eta hori, idazten hasi nintzen, nik ez dut inoiz idatzi. Eta nola da prozesua idazteko gauza graziosoak? Ez dakit nola egiten duzu, baina ez dakit zure bizipenak okurritzen zaizuna,
ez dakita, gainean hau nun, karo, pues umeekin beti nago, 3 umeekin etxe, osea, esan, como, a ver, vamos a ver, osea, hau nola iten dut, tío. Bai. Ez dakit nola, ez galdetu nola, ze iten da. Osea, iten da, eta gero ere zoaz sortzen, osea, emanalditan eta hasi naiz, baina gero oraindik, ideiak, hau sartu, hau aldatu, eta probatzen, eta... Baina, netak ari izaten, hori, abendu azaroan estrenatu genuen, duela ezer, oso berria da, eta oso posik. Ze harrera izan duzu? Oso polita, oso harrera polita, eta gaina, eske, astero emanaldi berriak sartzen dira, horren oso posik. Bai, jola, gutxi aritu zinen Iruñan, gu Iruñetik gatoz, eta... Igandean ahoizea da, hori da, eta, bueno, bakarrik zait deitzen da Life is Simple, ez? Bai, Simple, bai. Simple, zertaz hitz egiten duzu? Bizitzari buruz, bizitzan gertatzen zaigun gauzei buruz, batzutan niretzat, barregarria diaz, batzutan, eiti ditugu gauzatzuk automatikoan esatzen satik, ez? Horrelako gauzei buruz, eta gero ere bai, bani nire bizipenengatik, adiz, arrasakariari buruz bere hitz egiten dut, emakumea naiz, ama naiz, feminismoari buruz, emakumea nola doa egizartu, eta batzutan, hori bai ateatzen ez, ze hori da nire bizipena, eta pixkate bai niri gustatzen zait, nire bakarrizketa behintzet dauka kutsu bat horratzean mezu bat dago. Bai hitz egite gauza arruntei buruz, baina niretzako oso garrantzitsua da gure ahotsak edo gure erramientak erabiltzea iristeko jendearen gana eta pixkate refleksio pixkate egoteko. Hau zegoiz, hilekoari buruz ere bai izketan egoten naiz, eta nik ere bai esan dizuena lehen artizau bezala buloa arte egiten duela orduan nik emakumeen zikloak, emakumeen intimitateak, ez? Bai, sexualitatea eta bidana asko lantzen dut, emakumeekin ere tailerrak egiten ditut. Eta oso kontzientziatu da nago gizarte honetan, ostras, dagoela handik lan handia egiteko. Eta emakumeak behar dugu gauza askoi buruz hitz egin eta jakin. Bai. Oso, Maria, begira, geratu gara hemen kasi bakarrik, baina, bueno, hori guzti esateko, nik espero nuen aktore bat ikusten, baina ikustu pertsona bat, emakume bat mila saltxatan, mila gauza egiten, hori egia da. Hori egia, bai, milatan nago. Baina gustora zaude, milatan. Bai, gustora nago. Zeren esan duzu ezin zara bakarrik geratu? Ez, gaina txikitan esaten zidatenean, eskolan da, zen ez izan handitan, eta ni, gauza bakarra erabaki behar da, nik ez den nahi bakarra erabiki. Bizitza oso luzea da gauza pila bat egiteko. Bai. Orduan, nire egiz hemen ez, nagonean alterofilian eta zein esango zidan niri egontzat pesekin horreiten. Bai, ez da, iniz ez da behar du, gauzak egiteko. Ai, behira, ze polita horrela izte, inoiz ez da berandu gauzak egiteko. Eskerrik asko, Maria. Bueno, zuei. Eta topatuko gara, bai, mila esker.